Esker egunon. Aste bat baino zertxobait gehiago pasada jada, igazkari nagusi kargori hartu zuenetik, konta iguzu, nola doa egokitze prozesu hori zer moduz lehen egun hauek? Bueno, egokitze prozesu horretan esango nuke, azkenean gauza asko lehen aldiz egitea tokatzen ari zaigu, eta zentzu horretan, azkenean bizitzan ez, gainerako gauza guztietan bezala, den aldiak diren horietan, beti ere behar duzu, denbora bat egokitzen joateko, eta zentzu horretan egokitze prozesu horretan, baina aldi berean ilusioz, gogoz, eta gure alea jarri nahian, Euskal Herrian bizi dugun ziklo berri honetan, gure ekarpena egin nahian. Fikoban egintzen duten laugarren kongresu horretan, kargu hartzeaz gain, etorkizunerako erronkak ere aipatu zenituzten, bertan lehena esan dezakegu izan zela, azken urteetan indar hartzen ari den olatu fascista hori, horri nolabaiteko etenaldia jartzea dago, ez da helburu makala, erreferente globala ere nahi duzu izan zentzu horretan, eta horretarako ezinbestekoak izango dire aliantzak. Norekin garatu nahi dituzu aliantza horiek? Uste dut, zoritxarrez, fascismoa edo fascismoan inguruko hizketaldiak kasik aktualitateko beste gai bat bilakatu direla, edo bilakatu dela gaia beraz, eta uste dut, hori akatsa dela, azken batean nahi gabe ere uste dut, nahi gabe naturalizatzen o normalizatzen ari garelako, nolabait fascismoa pentsamendu eta mugimendu politiko gisa, Eta iruditzen zait, pertsonaen duintasunaren, eskubideen eta nolabait askatasunen kontra doan pentsamendua denean, egin bako nuken lehen kontua dela, hain zuzen ere, fascismoa kasu honetan desnaturalizatu eta nolabait mugimendu eta pentsamendu politiko bezala nolabait normaltasunetik kanpo dagoen zerbait bezala kokatu, Edozein kasutan zuk esan duzun bezala, olatu global batez ari gara, eta modu antolatuan eta nolabait baliabide askorekin nolabait garatzen ari den mugimendu politiko bat. Ziur asko Donald Trumpek orain dela urte pasatxo hartutako bigarren legegintzaldi horren hasierak gainera auspo berria eman zion. Zentzu horretan, dimentsio handiko zerbaiten aurrean gaude, eta horregatik uste dugu frente guztitan erantzun behar zaiola fascismoari, bai kalean, bai instituzioetan, eta nolabait ezin zaiola fascismoari espazio hori oparitu. Eta uste dut, historiak ere erakutsi izan digula, fascismoari erantzuten zaiola frente zabalak eratuz, gehiengo sozial eta politikoak artikulatuz, eta uste dut, Euskal Herrian baditugula atarako baldintzak. Euskal Herrian, alderatuz beste munduko herrialde batzuekin, baditugulako bestelako baldintza sozial batzuk, sindikal batzuk, politiko batzuk, inkluso instituzional batzuk ere, nolabait, herri proiektu oso batekin, eta herritarren eskubideak nolabait garatuz eta irabaziz erantzuteko fascismoari. Eta uste dut hori dela momentu honetan herri honetan daukagun erronka, benetan herritarron eskubideen garapen horretan urratsak eginez, nolabait fascismoari aurre egitea eta batez ere herri proiektu berri bat, edo herri proiektu oso bat eraikitzea. Zentzurretan, aliantzen zentzuan oso kritiko entzun genuen atzo bertan GKS-ren Joane Sartola, Euskadi Irratian, izaera antifascista partekatzen duzuenaren aipatzen zuen ez zituela aliantzak ikusten ez da alderdi batekin ere, ezkerretik eskuinera guztiek modu batean edo ostean, babestu dutelako estatuaren erreforma autoritarioa. Dola erantzungo zenioke, Artolari? Uste dut, nik ez dira, Artolari ez dira erantzun behar, nik uste dut gure posizio argia dela, ezker independentismoa, Bildu, ezker abertzale historikoki, eta herria, orokorrean esango nuke, balio antifascista oso sakona dituen herri bat da, esango nuke gainera ezker eta eskuin, eta hori dela gure berezgarrietako bat, herri honetan sen eta balio antifascista hori oso edatua dagoen zerbait dela, eta zentzu horretan esaten duen norabidean, iruditzen zait, antifascismo hori edo fascismoari aurre egite hori gure herrian pasa behar dela gehiengo oso zabalak eratzetik, eta batez ere erantzutetik haratago herri proiektu bat eraikiz. Hortako baldintzak hemen baditugulako, eta zentzu horretan gu ezker independentismoa jakina denean gaude, elkargune askotan, bai esparru politikoan, bai esparru sindikalean, bai herri mugimenduetan, mugimendu feministan izan, euskal gintzan izan, bestelako esparru askotan bagaude, eta gu norabide horretan jarrituko dugu lanean. Azken urteetan, GKS bezalako mugimenduek baiarri dutela norbait ere zalantzan, beraiek ezker abertzale instituzionala bezala deitu dutenak, Bilduren kasua barne, nabaritu duzu Euskal Herriko gazte batzuekiko urruntze bat egon dela?
Bueno, uste dut, azken urte hauetan, saiatzen ari dela narratiba bat ezker abertzalearen gainean, ezker abertzaleak halako krisi bat bizi izango balu bezala, edo ezintasunak izango balitu bezala, belaunaldi berriak nolabait bere mugimendura batzeko, eta uste dut, hain zuzen ere azkeneko kongresu honetan sortu kontrakoa erakutsi duela, ez? Nolabait gaitasuna izan duelako ezker abertzaleak, eta kasu honetan sortu belaunaldi berriak nolabait bere mugimendu politikora batzeko, eta ez bakarri belaunaldi horiek mugimendura batzeko, baizik eta gainera mugimendu edo nolabait gazte horiei edo belaunaldi berri horiei mugimendu politiko horretan ardura eta konfiantza eskaintzeko. Zentzu horretan uste dut norbaitek izan badu gaitasuna azken urte hauetan berritzeko, indartzeko eta zabaltzeko hori ezker abertzalea izan dela, eta zentzu horretan uste dut indartzen ari den mugimendu politiko bat dela, eta nolabait bere helburu guztiak oraindik ere bete ez dituen arren, noski, gure buruarekin ere autokritikoak eta zorrotzak garelako, uste dut, etorkizuna daukan mugimendu politiko bat garela, oraina daukan mugimendu politiko bat garela, eta beste batzuekin elkarlanean, herri honen eraikuntzan bere ekarpena egiten jarrituko duen mugimendu politiko bat dela. Gazte batzuek ala ere instituzioekiko sentitzen duten atsekabe edo nahi gabe hori kasualitatea dela uste duzu edo zerbait sakonagoa den sintoma? Kongresuen eguna aipatu nuen, badaukagula erronka handi bat, herri bezala esango nuke, eta hori da, benetan, nolabait, politikaren benetako zentzu eraldatzailearekin konektatzeko behar bat badagoela. Sarri ikusten dugulako, prensa idatzian edo komunikabideetan, lehen lerroan dauden hainbat kezka edo hainbat aldarrikapenek ez dutela bat egiten gero, ostean herritarrek benetan dauzkaten metako kezkekin. Eta horitzen zait, horri gaitzen baldin badiogu gainera, momentu jarrera jakin batzuk, izan, azkeneko aste hauetan ere ikusi izan ditugun kasu batzuk, Solariako kasua adibidez, edo Getxon ere eman diren gertakerak eta beste, uste dut, zoritxarrez, zuk aipatzen zenuen politikarekiko urruntasun bat ere eragiten duten kasua direla. Orduan, iruditzen zait guri, kasu honetan, ezker abertzalea bada, gure ustez, askotan gure buruari alderdi mugimendu izaera ematen diogu, eta zentzu horretan bagara, mugimendu politiko bat konbentzionala ez dena eta herritarrekin aritzen dena eskuz esku, eta herritarrekin aritze horrek ezaugarritzen gaituen heinean, uste dugu ekarpen hori egin dezakegula. Nolabait politika egiteko beste modu batzuk, benetan herritarren kezkak kontuan hartuko dituenak, eta benetan herritarrekin batera egingo duen politika bat ekar dezakegula errora. Zentzu horretan, gure burui erronka hori jarri diogu, eta uste dugu ekarpen hori egin dezakegula. Instituzioi buruz ari garela berriki elkarrizketa batean esaten zenuen, eskala handiko eraldaketa prozesu batzuek behar dutela nahita ez uztartze alde batetik herritarren bultzada komunitarioa eta bestetik instituzioak. Gaur egun posible ikusten duz horrelako uztarketa bat? Posible ez ezik beharrezko ikusten dut, ez? Guk ponentzia, kongresu honetako ponentziari herri gogoa izena jarri diogu, iruditzen zaigulako, herri honetan lehen aipatu dut, sen antifasista sakona duela herri honek, uste dugu badaukala herri honek ere beste altxor bat eta zaindu barreko zerbait, eta hori da herri honek badaukan bultzada komunitario hori edo sen komunitario hori. Nolabait herrigintzarako joera edo herritarrek ere politika zentzu zabalen ulertuta, bizitza sozial, komunitario hori herrietako eta auzotako bizitza guzti hori antolatzeko daukaten joera hori nolabait badela herri honek daukan altxorra handienetariko bat. Eta zentzu horretan, guk gure buruari ematen diogun ardura edo egitekoa, edo bintzate hartzen duen konpromisoa bada hori ere elikatzea, edo herri gogo hori piztea dela, nolabait, gure ustez sortuk, ezker abertzaleak lehentasunez egin barko luken zerbait. Hori esan da, iruditzen zaigu, zuk aipatzen zenuen bezala, horrez gain behar dela, behar dela nolabait, instituzioak ere, baliabide instituzionalak ere, herri eraikuntza horren meseetan ere jartzea. Eta hain zuzen ere, iruditzen zaigu, bi horien arteko uztarketa dela, emankorrena, nolabait, herri eraikuntzan aurrera urratsak egiteko. Horregatik aipatzen dezun bezala, guk horixe planteatzen dugu. Alegia, herri gogoa piztea eta aldi berean, nolabait, gaitasun instituzional guzti horiek ere jartzea herri prozesu horren meseetara. Eta bien nolabait, uztarketaren bitartez, lehen aipatzen duen bezala, herri honetan egon badauden, baldintza sozial eta politiko horiek
baliatzea, eraldaketa sakonak egiteko, eta lehen aipatzen duen bezala ere, herritarren benetako kezka eta beharrei erantzuteko, ez? Lehen aipatzen zuten, ez? Maitik, ez? Etxebizitzaren arloa hor daukagu, euskalduntzean ere bagitugun erronkak hor dauzkagu, gutxi barru egongo da, ez? Herri honetan greba orokor bat ere gutxieneko soldata propioaren defentsan. Bueno, aldarrikapenak eta beharrak asko dira, eta uste dugu, esan bezala horiei guztiei erantzuteko, bulkada herritarra eta instituzionala uztartu beharra da dela. Feminismoa aipatu izan duzu baino gehiagotan ere zuen oinarrietako bat bezala, zu sorturen laugarren idazkari nagusia zara eta laugarren gizona. Emakumeek badute sorturen barruan behar eta merezu duten lekua. Bai, zalantzarik gabe, ezker abertzaleak asko dauka egiteko, jendarteko esparru guztietan bezala, ez, bere burua feministatze aldera, ez. Nik balio etxe nahiko nuke azkeneko urte hauetan, martxan izan dugula, ez, prozesu feminista bat, balio etxe nahiko nuke, ez, zuk esan duzun bezala, ezker abertzaleko emakume feministek egiten duten lana, eta hortik aratako esango nuke, nik izan dudala, sorte bat, nolabait, nire bizitzan zehar edo, nire mitentzian zehar ere, alboan izan ditu dalako emakume feminista asko, beraien asko ikasi izan dut. Horrez gain ez, bizi izan dituen, 2018ko eta 2019ko greba feministak ere bai, ez? Eta uste dute grebaietan ikasi izan genuela gizonok, ez? Izan gaitezkeela, ez? Borroka baten parte protagonistak izan gabe, eta kasu honetan feminismoaren kasuan gainera badagokigula. Borroka horren parte izatea, kasu honetan protagonista izan gabe, ez? Gehituko nioke horri, nolabait, bizi dugun oldarraldi fascista aipatu dugu lehen, ez? Bizi dugun oldarraldi fascista hori antifeminista ere badela. Eta feminismoaren kontrako neurriekin ere badat horrela, nolabait, olatu fascista hori. Eta zentzu horretan iruditzen zait, horrek ere gizonak interpelatzen gaituela, ez? Gizonak interpelatzen gaituela, lehen aipatzen duen posizio hortatik, ez? Protagonista izan gabe aldi berean interpelatzen gaituela, batez ere beste gizon batzuen aurrean, balio feministak tinko defendatzera, eta iruditzen zait, kasu honetan nik konpromiso hori hartu nahiko nuke, ez? Benetan, kontestu horretan, feminismoaren balioen eta feminismoaren nolabait aldarrien defentsa tinkoa egiteko. Talde berrian bai daudela inoiz baino emakume gehiago, ikusi ditugu aurpegi berriak, horietako asko gazteak, beraz, badago belaunaldi aldaketa bat sorturen barruan. Zure kasuan, 18 urte bete zenituen eta iragarri zuenean, behin betiko jarduera armatua utziko zuela, beraz, esan daiteke beste garai batean hasi zenola jarduera politiko hori. Horrek zenolako islada izango du, zuk politika egiteko duzun moduan? Uste dut, nik politika egiteko moduan baino gehiago, uste dut gure belaunaldia interpelatzen duela orokorren. Uste dut, eta beste elkarrizketaren batean ere aipatu dut, iruditzen zait, zuk aipatu duzen bezala, nik 18 urte egin dituen etak bere borroka armata behin betiko amaitu, baina 15 egun lehenago, eta horrek esan nahi du, nolabait gure belaunaldia badela belaunaldi bat, zorionez kasu honetan, fase hori lehen persona bizi izan ez duen, eta ondorioz, heldu aroan dagoeneko bizi izan ez duena, gure herrian egon den azken fase politiko hori. Zentzu horretan uste dut hori aukera bat dela. Aukera bat dela, badagokigun arduratik, badagokigulako, iruditzen zait gainera nik badakit ze tradizio politiko ordezkatzen dudan, eta horren arduratik ere, iruditzen zait aukera bat dela, maila batean horrek ematen duen distantziatik ere, pasaden guztiari begiratu, zorrotz begiratu, begirada autokritiko batetik eta empatiatik ere begiratu, baina gure perspektibatik, interes edo lehia politikotik atera gai hori, eta benetan herri honi ekarpen bat egiteko zentzuan, memoriaren eraikuntza oso horretan gure ekarpena egiteko. Zentzu horretan uste dut, dei bat ere egin nahiko nioke, gure benaldian dagoeneko beste alderdi politiko batzuetan, komunikabietan, bestelako esparruetan dauden benaldi kidei ere, elkarrekin ere, gai honi ere beste begira batetik begira diazaio dugun, eta gure perspektibatik edo gure belanaldiari tokatu zaion tokitik ere gure ekarpena egin ezagun. Elkarrezeta batean, uste erraten zenuen, uste duzula badagoela etengabeko nahi bat, ezker independentista, hainbat kontakizunekin lotzeko behin eta berriro, besteak beste horrelako ekintza violento batzuekin. Sorturen kasuan, horrelako belaunaldi aldaketa batekin, lotze horrekin amaitzea espero duzu, Uste duz, zoritxarrez, ez daukala belaunaldiakin zerikusia are gehiago. Esango nuke,
zuk aipatzen duzun joera hori areagotu egin dela azken urte hauetan. Alegia, iruditzen zait, nolabait, esan dugun bezala, etaren borroka armatua amaitu osteko urteetan horrelako gertakariak ez zirela ematen, ez? Eta nolabait areagotu egin dela azken urte hauetan, eta zer ikusi gehiago daukala pasadiren demorekin baino, ezker independentismoak hegemoniaren lehian egin dituen urratxeekin, ez? Uste dut horrez zer ikusi gehiago daukala, batzuek nolabait ezker independentismoak azken urte hauetan izan duen gorazko joera hori eteteko daukaten interesarekin, ez dakit, iraganean biztan ditugun agertokiekin edo biztan ditugun kontuekin baino, ez? Beraz, uste dut tentaldi hori badagoela, ez? Ezker independentismoa deskalifikatzeko, gezurrak esateko, are gehiago, ez? PP-ko bozeramailearen, EAeko parlamentuko bozeramailearen ahotan ere entzun dugu, ez? Nolabait gu desagerrarazteko mehatxuak ere egon direla, edo aipatu dituela berak, eta uste dut, horren aurrean, ezker independentismoak jarraituko duela, azken urteotan jorratu duen bide hori, badena, bari esan duan, ez? Herri honentzako badukau eskaintza bat, independentista, ezkertiarra, herritarren gehiengoaren meseetan ere aritzen dena, eta zentzuretan horretan sakontuz, eta horretan nolabait zabalduz, bide hori zabalduz erantzungo diogu, nolabait joera horri edo nahi horri. Eta jarraituko duzu, besteak beste Euskal Estatuaren oinarriak eraikitzen, hori zuen beste erronketako bat, zentzu horretan, eztabaidek jarraitzen dute, EH Bildu eta PSren artean estatus berria lortzeko, hasiera batean urte amaiera aipatu zen, gero urtarrila amaiera berrikuntzak izateko, otsaila iritsi da, oraindik ez da berrikuntzaren gaineko berririk iritsi, zenolako irakurketa egiten duzu? Amaitu zaten eman daitezke negoziazio horiek edo nola ikusten duzu? Gu jakina da, gu independentistak gara, gure helburua Euskal Errepublika eraikitzea da, baina uste dugu bihar han egoteko gaur hemen, eta gaur eta hemen hasi behar dugula bidea, eta zentzorretan azken hilabete hauetan esan dugu, uste dugu momentu honetan, bidearen momentu honetan, nazio gisa, Euskal Herria nazio bat denaren aitortza hori jasotzea funtsezkoa dela ere kasu honetan, Hego Euskal Herriaz ari garela, Espainia estatuarekin, bestelako harreman eredu bat eraikitzea, eta horren bidean, azkeneko hilabete hauetan, jakina den bezala, EAJarekin eta PSrekin, elkarrizketak izaten ari dira, eta gure esku dagoen guztia egiten ari gara, hori gauzatu da din, eta gu bati gointzat ez da izango. Ongi dakigu zein den oztopo nagusietako bat, erabakitzeko eskubidea, PSek baino gehiagotan, aipatu baitu, betoa jarriko diola erabakitzeko eskubideari. Zuek ongi ikusiko zenuke, akordio bat erabakitzeko eskubideari gabe? Uste du kasu honetan, eta beste elkarrizketaren batean ere esan dut, uste du kasu honetan PSek azaldu behar duela, bere burua ustez demokratikotzat duen alderdi politiko gisa, zergatik erabakitzeko eskubidea nazio bati erabakitzeko eskubidea ez dio aitortu nahi. Eta zuen kasuan, zer egingo zenuk ere? Uste dut, esan bezala berak erantzun behar dutela, zergatik ez duen Euskal Herriak erabakitzeko eskubiderik. EH Bilduren barruan sorturekin batera Eusko Alkartasuna ere badago, duela egun batzu jakingo nuen aldaketak egongo direla, Eba Blankok ez duelako jarraituko idazkari nagusi bezala, zer ditzen zaizu albistea, onuragarri izango da aldaketa bat koalizioarentzat? Uste dut guk errespetuz hartzen ditugula, gainerako alderdiek hartzen dituzten erabakiak. Uste dut EH Bildu posible baldin bada, eta izan baldin bada urte guzti hauetan, hori izan dela tradizio politiko ezberdinek posible egin dugulako, Aralarreko kideek, alternatibakoek, Eusko Alkartasunekoak, eta kasu honetan sortuko kideok ere, elkargune bat eraiki genuelako, eta frente zabal bat eraiki genuelako, benetan herri hontako gehiengo baten beharrei erantzutera bidean, eta zentzorretan, gure ustez oso emankorra eta oso baikorra da Eusko Alkartasunak ere norabide horretan egin duen ekarpena, eta kasu honetan Ebak berak ere lehen personan egin duena, beraz hortik aurrera beraien erabakia da, eta guk errespetuz eta tentuz jarraituko dugu. EH Bildu bakarrik ez, EH bai indartzea ere izango da zuen erronketako bat, horri begira, hitzordu garrantzitsu egongo da, hilabete baino zertxo bait gehiago barru, daula hauteskundeak izango dira Ipar Euskal Herrian, martxoaren 15 eta 22an, EH bai presentzia handiagoa izateko aukera izango du bertan, nola ikusiko duzu?
Bueno, bakizue, Ipar Euskal Herriko herriko etxeetan ez diela alderdiak aurkezten, baizik eta zerrenda irekiak aurkezten direla, kasu honetan EH bai, EH-ko kideak ere izango dira, ez? Ezkertiar eta abertzale osaturiko zerrenda zabaretan, eta fiko batik ere dei egin nuen, eta uste dut asko hitz egiten da, ez? Hego Euskal Herrian EH Bilduk azkeneko urte hauetan izan duen bilakaeraz, baina EH baiz ere beste esan daiteke, ez? Azkeneko urte hauetan goranzko joera handia izan du, herritarrez ez geroz eta herritar gehiagoren babesa erakutsi du, eta uste dugu herriko etxeetan izango diren hauteskunde horietan hori berresteko moduan izango dela, eta zentzoretan ezkertiar eta abertzalez osaturiko hautagaitza horiek emaitza onak izango dituztela, eta uste dugu gainera hori ona izango dela Ipar Euskal Herrian ere egiten ari diren bide horretan urratsak egiten jarraitzeko. Azkeneko urte hauetan herri elkargoa eratu da, baina uste dugu Ipar Euskal Herriak ere burujabetza osoaren bidean urrats berriak egiteko baldintzak badituela eta nahia ere badagoela, eta zentzorretan hauteskunde hauek ere gakoak izango dira lehenik herriko etxeetan hautagaitza edo ahalik eta nolabait gobernuarenak izateko, bigarrenik elkargoaren osaketan ere horrek isla izango duelako, eta azkenik esan bezala nolabait autonomia handiagoaren edo burujabetza handiagoaren bidean ere Ipar Euskal Herriak bere bidea egiten jarrai dezan. Xabier Iraola, sorturen idazkari nagusia, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei.